eskoletako edo eskoletatik etorri zareten irakasleoi, eskoletatik etorri zareten zuzendarioi eta zuzendaritza taldeoi, berritzegunetatik etorri zareten aholkulari eta zuzendarioi, isegi behitik etorri zaten adituoi, ikuskaritzatik etorri zareten hoi, Gasteizko egoitza nagusitik, hezkuntza saileko egoitza nagusitik etorri zareten guztioi, egunon eta urte erdi. Lehenik eta behin esan behar dut, ogore bat dala niretzat, hezkuntza unibertsitate eta ikerketa sailburuan egon behar zen tokian ni egoako. Nik batez ere azpimarratuko ditut bizpahiru gauzatxo. Batetik, sarrera moduan esan nahi dut, jardunaldi hauek, 6. jardunaldi hauek, berariazko inportantzia bat dutela gaurko egunean batez ere bi gauza kontutan hartuz. Alde batetik, hezkuntza unibertsitate eta ikerketa saila momentu honetan datozen 3 urtetarako lehentasunezko ildoak garatzen eta gauzatzen ari da. Beraz, garrantzizkoak izango dira hain zuzen jardunaldi hauek hori erreparatuz, eta bestetik, berariazko inportantzia dute jardunaldi hauek, nire ustez hezkuntzan astean, lehendakariak berak esaten zuenagatik. Hau da, kalitate saria banatzeko ekitaldian egoteko aukera izan genuen guztiok ikusi genuen bere ustetan orain dela 10 urteko eztabaida gaia hain zuzen kalitatea zana. Berak esaten zuen, herri honek egindako ibilbidearen ondoren, kalitate mailan hain zuzen Europako herrialdeenetako edo Europa kontutan hartuta, herrialdeen artean goien ikusten zuela herri hau. Hori batetik, baino batez ere reparatzen zion bigarren parte honi, non esaten zuen datozen urte otako erronka nagusiena berrikuntza izango da. Eta edozein modu, erronka berrikuntza izango delarik nahi eta nahi ez jaurlaritza osoak eta gizarte osoak erreparatu beharreko helburu bat dela. Hori dela eta bi gauza horiek kontutan hartuz, nire ekarpena 4 puntuetan nagusiki zentratuko dut. Lehenengoa izango da, gaur arratsaldean neuk egingo dudanaren lehentasunezko ildoen aurkezpenaren antzeko aurkezpen aurretiko nolabaiteko resumen incitatibo bat edo laburpen incitatibo bat. Bigarrena, erreparatuko diot zerari berriztapena eta zer da berriztapenez ulertzen dana edo ulertzen duguna. Hirugarrena izango litzateke berriztapenarekin lotuta dijoan prestakuntzaren inportantzia eta nolabait ze momentu honetan ze marko daukagun prestakuntza dela eta laugarrena izango litzateke Karmele Alzueta saria jasotzen dituzuen ikastetxe guztioi banaketa ematea eta zorionak ematearen esanez. Gaur egingo da ekitaldiaz aparte, sailburuak esan didala, iritsiko balitzen zuzen ikastetxe eta pintan banan pasatuko dela nolabait zorionak ematen.